Molema. Denbora polita, oso denbora polita egingo du Bauke Molemak. Eta nagusian bigarren izan liteke etapa amaituta. Oso saio ona. Oso saio ona. Minutu hortxe, ailegatuko. Zazpi gutxi. Minutu eta 53 segundo. Oso saio ona. Bea jondeiola Bauke Molemari. Atzo mendatean, Frunen eta Porteren pare. Eta gaur erlojuaren kontrako saioan, Porte baino dezentez hobeto. Ez du segurazki Frunena hobetuko, baino benetan bikaina eta gizon hau garaipen ospatzen hasteko moduan da. Quintana, Yates eta Froome geratzen dira helmugaratzeko. Quintana behar du ondoren helmugan. Nairo Quintana horko mugarrietan ondo ez. Ia helmugan. Eira, ezkerreko hankarena orain berriz ez du egiten. Ezkerreko belauna ez du orain lehen bezala zabaltzen. Lehen ezagizia arrazo izan duen, edo igoeran gustorago dabilen, eta ordekan ez hain gustora. Edo forunkulo txeren bat, edo zerbait daukan, baina hor ezkerreko belaunarekin lehen egintzen zuen keinua, lehen oso nabarmena zen orain pixka bat barrura xago. Pedalkatzen zuen. Bere bizitako kronoari da gaur lehiatzen Adam Yates. 2 kilometro. Garapen arindu. Adam Yatesek erlojuaren kontrako saiotan ez du inoiz aparteko saiorik egin, aurten Eibarren laugarren postuen salkatu zen Euskal itzulian, baina itzulia handi dagokienez eta hain distantzia luze eta behintzat inoiz ez da nabarmen. Ez da gainera egoera honetan aurrenekoz, sekretan nagusian bigarren postuan dela, mailo zuriarekin. Eta Froome, esan bezala Quintana, Yates eta Froome geratzen dira etapa bukatzeko. Molema, minutu eta 53 segundora. Molema nagusiko gizona da, Molema gaurten podiuma, hortxe dauka eskura. Orain arte ez du utxik egin, orain arte maila eman du. Bai aldapa gora eta gaur ikusi dugu, bakarkako saioan ere maila emateko moduan dela, aurten Bauke Molema. Hiru aldiz sailkatu da Bauke Molema aurreneko 10. 2013an 6. eta ondorengo bietan 2014an 10. eta ia 7. postuan sailkatu zen, aurten dauka sekulako aukera hori hobetzeko moduan da. Inoizko onena egiteko. Azken igoeran Froome bera ere. Behartuta hor zutitzek hori irakusten du. Abiadura nahikoa azkarreko ingurua izanagatik. Gero, bihurguneak ere laguntzen du zutitzen, Xabiaga. Baina zuti segitzen du. Froome zuti segitzen du. Quintanaren zainen mugan. Nairo Quintana, ja zenbateko atzerapenarekin sartzen den Nairo Quintana. Azken 3 kilometrotan da Chris Froome. 600 metrora dauka gizon hau. Eta kolpea harinagoarekin Adam Yates. Garapen luzearekin, hori egiten zaidegarria zearen kasuan, Froomen kasuan. Bere txarrean. Amaiera probatu hobea egin duela ematen du, ezta? Hala esan liteke. Hiru minutu pasatxo izango da. Nairo Quintana. Taldeki dago Xabiaga, Valverde. Valverderen demora. 2:48, Valverde. 53-0-3. Ba, aurretik Valverde. Ez du horreratuko salkapen nagusian, baina 3 minutu eta 7. 3 minutu eta 7. Valverdek 19 segundo atera dizkio. Eta Molemak, Quintanari, minutu eta 14. Azken zati hobea egin du Quintanak, 2 minutu eta 30 segunduko atzerapena zuen 28. kilometroan.
2 minutu eta 30 beraz azkenekoan ez bikaina, baina gainberari hobeto xeago utzi dio. Eta guztiz atzerapena handia. Handia, turre irabazi behar. Eta zorionez, ez gizon honekiko. Guzti hori ez da gizon honekiko izango. Honek berak ere minutu inguruko atzerapena izango baitu segurazki helmugan. Ez, baina honekiko ere... Bi minutu inguru. Diot, gutxienez 3 horiek ez direla honekiko. Ez, gaitz erdi. Ez erdi ez dakit, laur den izango da erdia baino. Ze 3 joango balitz, pentsa. Birekin gaizki eta 3rekin baia... Lehen daukan ia minutuko atzerapena, salkapen nagusian. Beraz, orain arte izan dugun ikusmin eta parekotasun guztia denak eramango ditu haizeak esiak bezala gaurko erlojuaren kontrako saioak. Azken kilometroan Adam Yates. Bigarren postua galdu ingo du salkapen nagusian. Adam Yates, Nairo Quintanarekin batez ere. Zazpi segundo besterik ez daude. Nairo Quintana gogoratu 1 minutu eta 7 segundo izan da. Aurretik izango da. Bigarria da, Porte, Valverde eta Van Garderen atzetik ibiltzea esate baterako. Hori da deigarrietako bat. Eta Nibali bat ere disputatu gabe, hoien inguruan ibiltzea. Nibali, 22. postuan dago, pentsa disputatzen aritu diren txirrendularien inguruan. Baina hor uste dut, haizeak eragin izan duela. Ez da normala, Nibali espezialista izan gabe eta disputatu gabe inguru marien ibiltzea, gizon hauek motivazioz gainezka espezialista hobeak, hor uste dut haizearen eragina nabarmena dela. Nabarmena gainera. Txarra da ustetan ibiltzea eta antolatzaileek ez haizearen indar hori mugarriak jartzen dituzten lekuetan anemometro batzuk jartzen nahikoa litzateke haizearen indarra neurtzeko eta hori zehaztasunez ematen. Eitzen amaiera, luzeari zaio egiten honi ere, penean 3 minutura hau ere, hauek 3 minutura. 3 minutu eta segundo bat. Quintanak baino 6 segundo hobeto. Van Garderen baino okerrago, Valverde baino okerrago, Mollema baino okerrago. Bere txarrean pentsatuko du, Porte baino hobeto. Eta hemen da, Froome. Etapa egiten aukerarik ez, eta... Dinbula nagusi. Ikustezagon, bigarren posturako, Chris Froome, nagusikoen artean bere izango da buru. Bigarren izango da. Bigarren seguru da. Lider jarraituko du eta indartuta. Eta pasiran baino alde handiagoak izango ditu bere arerioekiko. Minutu eta 3 Chris Froome. Gaur Tondi Mulaneko salbiste honak. Gaurko erlojuaren kontrako saio irabazteaz gain, Riorako eta lehen esan dugu argazkietako bat hau izan daitekela gizon hau favorito nagusira. Uste dut egin duen lana eta espezializazio honetan sakondu izanak fruituak eman dizkiola Tondi Mulan handiari. Gaurkoz, bera da munduan dagoen erlojuaren kontrako saioko espezialistarik onena. Eta bigarrena, Mollema nagusian, minutu eta 56 erlojupeko bukatuta.